bat baldin baduzu mintzakide buruz buru. Egintzaiozu euskaraz eta behar bada jakingo du. Sarri gertatzen zaigu, denda baten sartu eta dendariari euskaraz egitean, berak gazteleraz egin digulako, geu ere gaztelerara pasatzi. Horrelako egoeratan eroso sentitzen zara? Eta talde batek espadaki euskaraz, ze hizkuntza erabiltzen dugu taldeko guztiok? Euskara ala gaztelera? Askotan, euskaraz egin ezkero, desoroso sentitzen gara, eta gazteleraz egiten badugu ere bai. Ikastolan, 30 langilek egin dugun TELP ikastaroak, honelako egoerei aurre egiteko, bakoitzaren esperientziei buruz hausnartzeko eta gure hizkuntza erabilita eroso sentitu ahal izateko estrategia eta baliabideak lortzen laguntzen dugu. Geure sentitzen dugun euskara. Eta behin, argi baldin badakotzu, euskaraz bizitzea gura dozula, horren inguruan hausnarketa bat izan da TELPa. Askotan gauzelako egoera batzutan, ez dakiula zela inaurre, eta beti erderara joten dugulako. Batematek ez dakizenean, ero batemate gerturatzen denean, darreketan zauzenean, eta erderaz azten baldin bada askotan aldatzera eramaten dozku. Piti bat egoera horretan eta beste hainbatetan, sortzen dira zen, momentu horretan aurrera egoki batien itiko. Beti beha euskara aurrera baten. Ikusten duzu, nahi duzula euskaraz hitz egin eta ezin duzula, ez? Hainbat esparrutan edo hainbat jenteekin ezin duzulako, eta azkenean, egunean, toketakatzu askotan erderaz hitz egiten. Nik egin deun ikastaroi buruz, TELPan ikastaroi buruz, nabarmenduko nuke, kontzientzia hartzeko eta elkarrekin konfiantza eta indarra hartzeko balio izatiaz gain, beste puntutxo bat, eta nire ustez euskaldunontzako deserosotasun alderdi bat daukana. Eta da, TELParen ikastaroak, nire ikuspegitik behintzat, eskatzen digula dana geuri. Euskaldunok goituta gaude, askotan euskaraz ez egiten aitzakiak bestengan jartzen, euskaraz ez egitenengan, edo egiten ez dutenengan, eta barra. Eta TELPak berriz, dana da geuri behirako ikastarua. Estrategia ezberdinak ginez, nola erantzun txar badauenien edo euskararekiko, ze baliabide erabili... Gaizki sentidu barik. Nik uste talde hortatik nahiko oso ikastaro interesgarria dela, ez? Egunero bizi ditugun, ez dakinik arazotxo horreik edo, konpontzen lagunketan dozkulako. TELPak eskaintzen ditu estrategia batzuk, baliabide batzuk, euskarazin gure dugunean, euskarazin dugun. Eta norbera eroso sentiru da dine, horretan. Edukazio gehiagizkoak euskara galdu ez dezan. Egizia da, ez dakizu, baina niri oso baliogarria izan eta osnatzeko politia. TELPak azkenean ekartzen handixena indoztena da konturatzea nire esku dauela euskaraz zerbaitia. Eta ez inguruan dakoten egoeraren esku. Ni azten banaiz, egiten da. Pasauzat, konturatu niz gauza batekin, oso samur joten dutela erderara. Oso erraz, ikusten bado, lehenengo hitza erderaz iten dozteia, gazteleraz iten dozteia, ni ere gazteleraz, oso erraz. Eta esango, ez. Ez dakinik, askotan hiriburu batera joan, taberna batera sartu eta eskatzera ez, eta zer, ez? Betiko zalantza, ez da euskera zingo dut, erdera zingo dut, eta nire TELPek adibidez garbitxi doztena da, nik nire aukeria egin behar dutela, ez da, nik gura dutela egin behar dutela. Nik argi baldin badakot, euskaraz bizi gura dutela, nik euskera zingo dut. Eta gero, aurrian dauen horrek, ez badaki euskeraz, ez badau iteri gura, berak esango doz. Itzegiozu euskaraz mantxo, pari bat egio... Ez bizi ditugun egoera horren barruan, adibidez dago etorkinena, ez da? Nahikoa da, ikustea ez dakinik, ez? Etorkina dela, zuzenien erderara joteko. Nik lortu dut, lehen gaztelera zeitzen nuen inguru batzuetan, oin nik neu euskeraz jartutia. Bestiek ez da euskeraz, beste pertsonak igual ez da euskeraz iten,
baina, bueno, nik behintzat lortu dut euskera zitea eta ez gaizki sentitu. Eta beste alde batetik, zuk esan duzu moguan pili, ni neube oso erderara samur pasaitekua naiz hori ezin jotukatu, eta bai uste dut, konsientzia pikimat hartzen lagundu doztela honek, zenbait momentutan, zuk esan duzu moguan edozin lekutakan, eta lehengo berbi erderaz izan biharrien, ez, pentsatu zen, ez, euskeraz, eta ze pasaiken dan, ez? Lagun bat, nik behak induzkoa zitzeiten dena, eta behak berriz nirekin erdera ziten duna. Aspalditxotik ezagutzea eta badakio alkarren berri, eta bakoitza hola eroso sentitzen dela, eta hoxe dauka jarrera, posible da, eta naturala izan dira. Insistiki, leku dorberdietan... Konstante eta konstiente izan. Ni lehenengo agurra, egiten badu, bueno, ez dut erakusten ni euskalduna naizena, oina beti, edo egun on, edo bai, kaixo, hola badakiten euskeraz egiten dutela, orduan badakiten. Ez da samurra. Ez da samurra. Ez da samurra. Atzerritar bat tokatuz gero hurbildu euskaraz behintzat, zeren bezala ulertuko du euskara ez dela beretzat. Jarreretan eragitea gure dugu eta ikastolia bera biderakatu gure dugu euskararen babesleku. Alde hortatik, nik uste referente izan behar ikastolia euskararen erabileran,